Egun on guztioi, eta eskerrik asko gaurko gure prentsaurrekora etorri zaretelako, birtualki bada ere. Eta gaurkoan 2021ko deialdi baten berri eman nahi dizuegu. Justu etorkizunera ikiz 2021ko herritarren proiektuak diru laguntzen deialdiaren aurkezpenera. Eta deialdi hau ja izen diferente batekin 2016tik hasi genuen, beraz hau izango da 6. saioa ja egiten duguna. Eta agerraldi honetan, prentsaurreko honetan gaudenak gera alde batik ni neu, Markel Olano diputatu nagusia eta Sebastian Urutuza, kudeaketa estrategikoko zuzendaria, eta gero ditugu Maria Ruiz Amurrio, ISEA kooperatibako ikerketa eta garapen koordinatzailea, eta baita ere Martin Zúñiga, Deustuko Unibertsitateko gizarte lan alorreko ikerlaria. Laun artean azalduko dugu deialdi honen nondik norakoa, alde batetik Sebasek eta biok eginez azalpen orokorra, eta beste batetik ja kasu zehatzak bai Mariaren da Martinen eskutik. Nik egin beharra daukadana da esan, ja etorkizunera ikizen ikuspegitik ja daukagula programa bat, lan bat oso konsolidatua, 2016an hasi genuena, eta datu zehatzak emateagatik ja 22 lan lerro eta 8 esparrutan ja daukagula lana eratuta. Beraz, ikuste duzen bezala oso zabala, oso anitza, eta konsolidatu esaten duen bezala. Eta azkenean, gure helburua da, gure kudeaketa plan estrategikoan ikuspegi bezala markatzen genuen helburua, eta da Gipuzkoa izatea Europan gizarte desberdintasun gutxien duen komunitatea. Hori da oso helburu ambiziotsua, baino azkenean mundu guztian, mundu mailan dagoen desberdintasunari buruzko debate horretan gu izatea benetan kasu bat aurreratua eta eredugarria. Hori da daukagun helburua eta gainera lan hori partekatzea gizarte osoarekin. Ikusiko duzen bezala gaurkoan. Pluralidade aniztasun horren inguruan, programa pila horren eta proiektu pila horien artean, adibidez, azpimarratuko dugu bihar bertan Arantzazun Lab inauguratzen dugula, proiektu bezala eta espazio bezala baita Arantzazun. Eta hor, gizarte berrikuntza arlo horretan daukagun ekimena beste jauzi batea, jauzi kualitatibo importante batea eramango dugu, eta gaurkoan ere arlo horri heltzen dugu gizarte berrikuntzari ez. Esan, 5 urteko esperientzia izan dugula ja programa honekin, eta beraz, 21koan izango da ja 6. esperientzia, eta beti daukana da elkarlanari eta esperimentazioari bide emateko helburua. Hori da, gu daukagun helburu nagusia programa honekin. Eta baita ere, inglesez esaten da bottom up, azpitik gorako ekimena eta proposamena txertatzea baita ere gure programatan. Eta herritarren eta gizarte eragileen, unibertsitateen, eragile guztien proposamenak ere baita ere inkorporatzea gurera. Egia da, egitura daukagula, adibidez tintanken eskutik etorkizunarik izen, motor bezala ez proiektu berriak eta garatzeko, baina uste dugu interesantea dela baita ere, herritarren eta gizarte eragileen proposamenak modu naturalean ja betik gora, hoiei ere bide bat ematea. Eta horrek izan du, nioan bezala orain 5 urtetan ibilbide oparoa. Uste dugu gainera proiektu horiekin ari garala pixkanaka gure realitate sozioekonomikoa eraldatzen. Gure ekimena batipat eraldatzaile delako. Eta sortzen ari dira eragile diferenten artean konexio berriak, eta esaten nuen bezala, desafio berriei heltzeko bide berri bat ari gera jorratzen, eta ja konsolidatzen esaten nuen bezala. 3 milioi baino gehiago ja dagoeneko 5 deialdietan bideratu ditugu, 108 proiektu experimental martxan daude, jakupuru borobila da, eta 200 eragile baino gehiago ja lanean jardun dute eta jarduten ari dira proiektu horien inguruan. Eta beraz, horrek daukan indarra ere, saiatzen ari gera baita ere inkorporatzen gure politika publiketara, eta hor dagoen esperimentazio horrek ekartzen dizkigun ikasgaia ja modu sistemikoan gure erakundean txertatzea guretzako funtsezkoa da. Etorkizunera ikizen esperimentazio aktiboaren helburu nagusietako bat hori da. Gure jarduera instituzionala baita ere eraldatzen joatea. Eta 21ko deialdia hori Sebasek gehiago jorratuko du, nik esan zenbaki orokorren ikuspegitik. 700.000 eurotik gorako partida daukala, eta 2 helburu nagusi dauzka, 2 programa nagusi dauzka, deialdi horietan. Bata izango litzateke sakontzea Gipuzkoaren izaera komunitarioa, hori bihar ere jorratuko dugu Arantzazun Laben, baina programa bezala guretzako funtsezkoa da.
Guk uste dugu eraldatze horretan ez dalima daukagu gizarte aktibo bat eta gizarte bat komunitarioki behar den bezala aktibatua eta indartua jai daukagula, erakunde publikoak bakarrik gure ekimenarekin, hori garbi daukagu, eta horregatik uste dugu hori birpentsatzea eta modu permanentean indartzea helburu oso importantea dela. Eta bigarrena izango litzateke euskararen sustapena, guk uste dugu hor ere berrikuntza funtsezkoa dela, hor ere esperimentazioa funtsezkoa dela, eta hor badaukagu baita ere laborategi berri bat, proiektu bezala, eta hori ere elikatzeko proiektu berriak indartzea eta martxan jartzea guretzako funtsezkoa zen. Esan, bukatzeko, eraldaketa soziala guretzako funtsezkoa dela, baina pandemiaren ondorioz eraldaketa hori indartu egin dela eta bizkortu egin dela. Hori dela esaten dugu. Hainbat fenomeno orain arte geneuzkanak askoz ere bizkorragoa dihoaztela bere eraldaketa. Beraz, arlo horretan, etorkizuna edikiz bezalako tresna bat edukitzea eta deialdiak edukitzea baita ere gizarteari antena eta entzuketa eta elkarlana herritaren proiektuen eskutik benetan martxan edukitzea guretzako koiuntura honetan, konkretuki pandemiaren koiuntura honetan guretzako oso importantea da. Beraz, guretzako arazo konplexu horiei eta berri horiei komunitate bezala erantzutea funtsezkoa da, eta elkarlanen eskutik guk garbi daukagu, Gipuzkoa daukagun indarrarekin, eukiko dugula benetan aukera, erronka berriei elkarrekin ondo eusteko. Y para finalizar simplemente, el hecho de que esta convocatoria, que significa además dar cauce a la propuesta de la ciudadanía y de la sociedad organizada del territorio, lo que pretende es seguir transformando, tras 5 años de experiencia, una sexta experiencia de impulso de proyectos que tienen como fundamento principal fomentar y fortalecer el carácter comunitario del territorio, pero es cierto también que en ese contexto la propuesta de la ciudadanía, dar cauce a esa propuesta es un objetivo para nosotros muy importante. Es una transformación que ya de hecho se está produciendo en el territorio, con más de 200 agentes que ya están colaborando, con múltiples proyectos en marcha ya, y lo que pensamos es que en un contexto como el de la pandemia, es muy importante, como se está produciendo una aceleración muy importante de los procesos, en este contexto es especialmente importante la innovación social y también la cooperación con la sociedad organizada. Ese es el objetivo fundamental de estos proyectos y realmente nosotros pensamos que estamos ya ante una realidad consolidada, un trabajo que está dando sus frutos y de los cuales pues nos dará cuenta ya de un modo más concreto Sebas. Sebas. Egunon guztioi, esan den bezala diru laguntza deialdi hau ia jarraipen baten barruan kokatzen dela, hau da, ia 6 urteetan ari garela diru laguntza deialdi hau bultzatzen, eta leku importante bat jokatzen duela etorkizunarik izen barruan. Ideia hori azpimarratu da diputatu negozioen sarrera horretan, eta deialdi honek jarraipen bat ematen dio aurrekoari, baina badauzka bere berezitasunak oraingo honek, ez? Orduan, aipatu bezala, bi lanlerro daude eta bi eranskinetan banatu dira, ez? Lehenengoan, bultzatzen dira, eta izango liatzeke zatirik handiena, dirutaz hitz egin da, izango liateke 590.000 euroko diru laguntza, banatuko lirateke eragile sozial eta ekonomiko bultzatu dezaketen edo dauzkaten proposamenak o proiektu berritzaileak garatzeko, ez? Eta horiek neurri batean lankidetzan gauzatzen direnean balioa erantsia ematen diote proiektuari, ez? Orduan beraz, honekin lortu nahi duguna da eragile sozial ekonomikoak herritarrek orokorrean etorkizuna ikizeko parte izatea, hau da, modu partekatuan lurraldeak dituen erronkai erantzuteko, ez? Esan bezala, eraldatze sozial-ekonomiko horretan, beren proiektu praktiko eta berritzaileak martxan jarriz, ez? Eta lankidetzaren bitartez aldan neurrian, eta horregatik helburu hori lortzeko elkarlanean plantatzen diren proiektuak balorazio handiago izaten dute deialdiaren ebazpenean, ez? Eta zehazki lanlerro honek markatzen ditu 4 eremu.
Bat izango litzeke gobernantza kooperatiboa bultzatuko duten proiektuak sustatzea, eta gobernantza kooperatiboa esaten dugunean, izan daitezke alor askotakoak, bai maila anitzeko gobernantza sustatzen dituzten proiektuak, bai herritarrek eta gobernuen arteko erlazioak aldatzeko edo egokitzeko proposatutakoak, bai agente publiko, instituzio eta eragile pribatuen arteko erlazioa sustatzen dutenak, eta eremu hau 5 urtetan beti ardatzen nagusitako bat izaten da, eta hori mantentzen da aurtengoan ere. Eta bigarrena da, diputatu nagusiak aipatu duena, eta hori da, esango nuke, eremu importantena izango litzeke garapen komunitarioarena. Garapen komunitarioa sustatzea, hau da, herritarren aktibazioa bultzatzen du etorkizuna ikiz orokorrean, eta bereziki diru laguntza honen bitartez. Eta hemen markatzen ditu, eta hemen badaude aldaketa batzuk, hiru espazio edo 3 gaien inguruan sustatzekoak, Alde batetik, eta hau lehenengo aldia sartu dugu asoziazionismoa edo elkartearen lana balorean jartzea eta proiektu berritzailea sustatzea. Hemen ez dugu bilatzen elkarten finanziazioa, horiek badutelako beste programetan eta hori. Hemen ireki dugun lan hil honetan balorean jarri nahi dugu beren lana eta orduan proiektu berritzaileak elkarlana sustatuz, egiteko moduetan aldatuz, eta, esan bezala, hau izango litzeke proposamen berri bat, eta gero besteak ere aurrekoetan mantendu, beste bigarrengo bat mantendu izan da, eta izan da landa eremua balorean jartzea, eta landa eremu eta hiritar eremuen arteko oreka hori nola garatu daitekeen sustatuko dituzten proiektuak bultzatzea. Eta hirugarrengoa izango litzake post-Covid horren inguruan. Post-Covid horren inguruan sortu dian egoera berriak, arazo berriak, erronka berriei, modu komunitarioan erantzuteko proiektuak bultzatzearena. Esan bezala, hau ere mantendu izan da beste 5 urtetan, eta hemen indar berezia dauka deialdi honetan. Gero beste bat ere, hau 3. urtean sartu genuen, eta izan zen gazteen parte hartzea, gazteen aktibazioa, gazteen ikuspegi kritikoa sustatzearena. Eta orduan, oraingoan ere garrantzi eman nahi diogu, gure ustetan etorkizuna izen gazteen rola, papera indartu inbardalako. Orduan, hemen gazteen parte hartze sustatuko dituzten proiektu bultzatzen ditugu, eta eskola eta hezkuntza sistemaren implikazioa ere garrantzitsua izan daiteke lan hil honetan. Eta laugarrena ere, haure sartu genduen, 4. urtean, izango litzeke belaunaldi arteko lankidetza proiektua sustatuko dituztenak. Sartze prozesu batean murgilduta gaude, eta ikusten dugu hor balorean jarri behar dela, eta hartu eman behar dela, bai gazte eta zaharren artean. Eta hor, gero aurkeztuko dan proiektu bat, justu bete-betean horrekin lotutakoa da. Orduan, hau izango litzeke 4. lan hildoa. Eta beste batzuk aurrekotan egon izan direnak ez ditugu hor mantendu. Orduan, 4 horiek izango lirateke, 5. bat, eta hor zan euskera esparru edo arlo sozial guztietara zabaltzeko proiektuak ziren, eta horiek pasatu ditugu eta bizibilera handiago bat eman diogu 2. erazkinean. Eta hori izango litzeke 2. lanlerroa, diru laguntza de honetan. Eta gaina kokatu duguna da, eta hemen bilatzen dituguna da aurrekoetan bezala, baina bere espazio propio emanez, diru laguntza ia zuzendua horretara, 122.000 euro zehazki, eta hor bultzatzen dituguna da proiektu berritzaileak euskera eremu guztietara zabaltzeko heinean. Hau da, gazteak eta digitalizazioa, immigrazioa, zaintza lanak, talentua, hor espazio berrietan ere euskerak bere lekua eduki dezan. Eta kasu honetan berezitasuna izango litzeke lagunduak izango direla hemendik aukeratzen dian proiektuak,
orain sortzen ari garen erreferentzia zentro berriarekin. Euskara berrikuntza, gizarte berrikuntza euskara lorrean sustatuko duen zentro horren inguruan. Eta orduan proiektu hauek, aukeratzen diren horiek, laguntza tekniko bat edukiko dute, hor sortzen ari diren bide horretatik. Orduan, hau izango litzake berezitasun bat deialdi honena, eta hau orokorki lortu nahi duguna deialdi honekin. Oso ondo, Maria. Egunon guztioi eta izearen izenian eskerrik asko ekitaldi honetara gonbidatzeagatik. Gure proiektua Legazpi intergenerazionala 2020ko etorkizuna eraikitzeko deialdiaren markoaren barruan jorratu da eta beraz partaideak Gipuzkoako Foru Aldundia, Adinberri Fundazioa, Legazpiko Udala, Mondragon Unibertsitateko Diseinu Berrikuntza Zentrua eta gu geu izea izan gara. Eta proiektuaren helbururik nagusiena belaunaldi arteko harremana bultzatzea izan da, ardatzak garapen komunitarioa, kolaborazioa eta baliozko zahartzaroa izan direlarik. Hori lortzeko tresna, espazio irekiak eta esperientziarako eta kolaboraziorako espazio irekiak. Espazio ireki hauek, pentsatuko duzu zertarako, elkarbanatutako gobernantza sustatzeko, harreman interpertsonalak sustatzeko eta taldeko lana sustatzeko. Eta hori lortu ahal izateko proiektuaren barruan proposatu diren ekintzak ekonomikoak, sozialak eta ludikoak izan dira. Nondik etorri da ideia hau, azkenengo hamarkadatan maila internazionalean joera handi bat egonda espazio publiko pribatuei beste erabilera batzuk emateko. Belaunaldi desberdinetako pertsonek aisialdirako dauzkaten beharrak asebetetzeko espazioak aprobetxatze aldera. Orduan, helburua izango litzateke espazio bakar batean belaunaldi desberdinetako pertsonek aisialdirako dauzkaten beharrei erantzutea. Eta hori lortu ahal izateko jarraitu dugun metodologia 4 puntu nagusitan oinarritzen da. Lehenengoa esan bezala maila internazionalean dauden eredu eta praktika honen analizian, bigarrena diseinuko ikasleek prototipoen garapenerako erabilitako prozeduran, hirugarrena proiektu honetatik lortu dugun proposamen bilduma hori oso baliozkotzat jotzen duguna, eta azkena orain izean lantzen ari garen etorkizuneko akzio edo ekintza plana. Orduan, espazio ireki horietarako orain arte planteatutako zerbitzu horien artean, esanguratsuenak esango genuke honakoak direla. Lehenengoa, izan liteke adinekoen osasun eta ongizaterako txoko bat. Adinekoen hauskortasuna ekidite aldera Adinberri Fundazioaren ardura nagusienetako bat delarik. Umeentzako beste txoko bat. Iraganeko txokoa non pertsona helduek euren esperientziak dauzkaten ezagutzak historiarekin lotuta edo herriaren jatorriarekin lotuta kasu honetan Legazpi, gazteekin elkarbanatzen dituzten. Belaunaldi desberdinen arteko ekintza ekonomikoak, esate baterako gazte batek heldu bati erakutsi aldio argazkilaritza euro baten truke edo alderantziz. Pertsona heldu batek gazte bati kanikatan edo kartetan jolasten euro baten truke. Traibertaizina da japonetik datorren joera bat eta honen helburua izaten da produktu eta zerbitzu berriak ezagutaraztea belaunaldi desberdinetako pertsonei. Orduan aukera edukiko genuke txoko horren barruan produktu horiek ezagutzeko. Beste txoko bat egon liteke teknologia, komunikazioa eta informazioa erabiltzeko aisialdian. Azkenengo urteetan ikusi da gorakada bat egon dela gazten artean teknologia honen erabilera bultzatzeko aisialdi horretan. Orduan pixkat horiek izan dira orain arte planteatu diren aukera edo zerbitzuetako batzuk espazio integratu eta ireki publiko pribatu hortarako. Eta azkenik amaitzeko esatea proiektuaren helbururik nagusiena dan lurraldearen inpaktuari dagokionez, modelo orokor teoriko bat planteatu dela, generikoa dana,
Orduan, orain Legazpin implantatuko da eta martxan jarriko da, baina daukan izaerarengatik proiektu hau trasladatu daiteke Gipuzkoako beste edozein herritara. Orduan, erabilitako plangintza, baliabideak eta modelo orokorra bera beste edozein herritan erabiltzea egongo da, eta horregatik aurre ikusten dugu jarduera ekonomiko baten aukera, ez? Azkenean, zerbitzu hauek euren espazio irekietan martxan jartzeko prest dauden herri horien artean sare bat sortzea badago, eta sare hori kudeatuko duen jarduera económica. Y con esto creemos que, bueno, con este tipo de proyectos, este modelo sistémico basado en esas relaciones intergeneracionales, podríamos conseguir una Guipúzcoa más cercana a ese modelo colaborativo de cooperación sostenible y de competitividad del que hablábamos. Bueno, egunon guztioi, nik ere Deustuko Unibertsitatearen izenean eta proiektu honen lantaldea osatzen dugun eragile ezberdinen izenean eskerrak eman gonbitagaitik eta gure lana pixkat komunikatzeko aukera emateagaitik. Aurkezteran atorren proiektua Auzotu deitzen da, eta Auzotun Deustuko Unibertsitateak, Donostiko Udalak, Saiasko Mankomunitateak eta Telesgik aurreko etorkizun eraikizeko deialdira aurkeztu egunen proiektua da, eta hemen sortu dugu beste lantalde bat, parte hartzen dutela Aptes, Apitropic, La Escalera, Farapi eta Lotura. Hau da, daukagu oso lantalde handia, ezagutza arlo ezberdinak integratzen dituena, eta biltzen dituena ikuspuntu ezberdinak. Arlo sozialetik, eta batez ere teknologiaren ikuspuntutik ere direlako gure proiektuaren bi lanildo nagusiak. Proiektua Amara auzoan eta Saias Mankomunitatean garatzen ari da, beraz, batzen ditu ikuspuntu landa eremuko ikuspuntua eta hiri eremuko ikuspuntua baita ere. Guk definitzen dugu proiektuak sorkuntza proiektu bat bezala, ikerketa eta berrikuntza proiektu bat da, konfinamendu garaian sortutako eta aurretik ere bazeuden zaintza komunitario edo babes dinamika ezberdinak aztertzen dituena, ikusteko dinamika eta sare hauek daukaten balio eta zailtasunak baita ere zeintzuk diren, eta identifikatzeko zer modutan babestu edo indartu ditzazkegun arlo publikotik dinamika eta babes sare hauek teknologiaren esango genuke perspektiba gehituz. Nola teknologia gailu edo tresna berriak sortu ditzazkegun, dinamika eta babesare komunitario horiek indartzeko. Gainera, prozesu osoa sistematizatzen ari gara, ikuspuntu akademiko batetik, estatuko beste ikertzaile batzuen laguntzarekin ere, gure helburua delako lan publiko komunitariorako marko bat eraikitzea. Lehen Mariak ere komentatu duen errepikagarritasun eta eskalabilidade hori bermatzeko, ezta? Pixkat proiektuan orain arte egindakoa, proiektua oraindik martxan dago, azken fasean sartzen ari gara. Orain arte egin duguna izan da, eremu bakoitzean egin ditugu 3 saio, guztira 6, lehenengo fasea ditu dioguna ezagutzen, bigarrena esploratzen, 3. da sortzen, eta laugarrenean, orain sartuko garen 4. fase horretan, ditu diogula testatzen. Saiatuko gara sortzen edo egiten proposamen konkretuak gailu edo dinamika publiko komunitariotik gailu teknologiko bat gehituz, gauza konkretuak nahi ditugu atera, segurazki beharko dutenak gero denbora gehiago edo errekurtso gehiago benetan garatuak izateko, baina ari gara honein testazio edo testatze fase konkretu horretan. Ere aipagarria da, prozesuan zehar 100 pertsona kontaktatu direla, eta 100 pertsona dinogunean agian dira 100 eragile, gehienak direlako eragile desberdinen pertsona batzuk edo partaideak, ezta. Gure lan metodologia izan da, edo daukaguna da, inguru bakoitzean, 30-40 pertsona inguru
modu jarraikortasun batekin parte hartzen ari direnak, parte hartzen maila ezberdinekin, eta zentzu honetan aipagarria da parte hartzen dutela ez bakarrik gure lansaioetara datozen partaideak edo pertsonak, baizik eta lansaio horiek bukatzen direnean edo lansaioen artean, badaramagulak ere haiekin komunikazio bat. Zentzu honetan da, saiatzen ari gara komunikazio prozesua ahalik eta auzoko edo herrietako ahalik eta pertsona gehienetara heltzea eta instituzio, eragile ezberdinetara heltzea, ezta? Beraz, nik esango nuke proiektuaren inpaktua nahiko nabarmena dela proiektua garatzen ari den inguru ezberdinetan, ez? Eta pixkat bukatzeko gustatuko litzaidake nabarmentzea, ikusi dugula toki ezberdinetan babesareak eta dinamikak badaudela, ez? Askotan falta zaigula babes edo dinamika komunitario horiek indartzea, eta zentzu honetan ikusten ari gara lidergo publikoa oso beharrezkoa dela. Eta zentzu horretan uste dugu oso momentu aproposean gaudela, bai interes politikoa, akademikoa eta soziala dagoelako, beraz, hiru arlo horiek norabide berean dauden heinean, uste dugu dela momentu oso egokia mota hauetako prozesuak martxan jartzeko, ezta? Eta guk uste dugu guk proposatuko dugun lan publiko komunitariorako eredu hori, errepikagarria izan daitekena, zentzu horretan badela, izan daitekela baliabide interesgarri bat. Y con esto yo finalizaría mi intervención, dando una vez más las gracias a todas las personas aquí presentes, a la Diputación por habernos invitado y reconociendo también pues todo el trabajo que estamos haciendo en el equipo, que son muchas entidades. Y por mi parte esto sería todo. Tenemos información disponible en la página de YouTube de APTES, de la Asociación para la Promoción de la Tecnología Social, y ahí podemos ver información referente al proyecto si interesara profundizar en ella, y para cualquier cosa estamos a vuestra disposición. No. Galderariko dagoen? Bai, egunon, 3 galdera sartu dira. Lehenengoa diputatu nagusiari zuzendua, galdetzen dute ia proiektu esperimental hauek aldundiko politiketan ze eragin duten. Esanet, proiektu hauek oso anitza dira, esaten nuen bezala, 100 gora ja dagoeneko martxan daude, eta orduan saiatzen ari garena da, daukaten esparruetan sortzen den ezagutza hori txertatzea gure egituran ja, ez? Orduan, ikuspegi hori permanentea da arlo guztietan, zehazki igual, sebas egiteko horren informazioa nola ari geran aldatzen gure administrazioa, baina nik esan beharra daukat, testuinguru hontan, ikuspegi orokor batetik, gu, askotan esaten dugu gainera, gaudela eraldaketa instituzional oso indartsu batean, gure langileen, funtzionarien, ia erdia, hurrengo urte motzetan ja, jubilatu ingo dira eta berritu egin behar dira, eta testuinguru hortan, guretzako funtsezkoa da, aprobetxatzea momentu hau, gure eraldaketarako. Eta horregatik oso importantea da esperimentazioa, eta esperimentaziotik ezagutzen den, eta jasotzen den ezagutza guzti hori txertatzea gure korpusean, ez? Eta gainera ikuste duzuen bezala, 2 proiektuetan eskalabilidadea aipatu da, eta sistematikoki ari gera hori sustatzen, eta eskalabilidade horrek ekarriko duena da baita ere gure foru aldundiaren iharduera eraldatzea, justu eskalabilidade horri indarra emateko, bestela, segurunez, eta Martinek esaten duen bezala, sustapen edo indar publiko bat ez baldin badago hor, erakunde publikoena, zailago izan delako hori guztia garatzea. Beraz, igual sebas horren, baldin badago zuela adibide bat hola emateko. Bai, oain buruatzen zaizkit 3, ez? Uste, lehenengo diru laguntza deiadean, bigarrengoan, aurkeztu zen Goiena, Debagoienako medio elkartea, eta UESI, Mondragon Unibertsitatea, ez? Eta hor, eta gero tartean zegoen Euskal Herriko Unibertsitatea, ez? Eta orduan proiektu horretan definitu zian neurri batean, Euskara hizkuntz berdintasuneko zuzendaritzaekin batea, gero bideo bihurtu dena. Osea, bideo tabakaleran dagoena. Baina hor, sorreran, oinarrizko diseinua hortik sortu zen, ez? Eta gero hori bihurtu da, erreferentzia zentro bat, orain indarrean dagoena tabakaleran, ez?
Bigarrengo adibide bat, hola buruatzen zaiana, izango litzeke, bigarrengo urtean ere, Usurbil eta Oñatiko udalak egin zuten, bi diru laguntza deialdien ebaluazioa. Bi udal horietan, danera lau diru laguntza deialdien ebaluazioa egin zuten, eta, ikusten genuen hori instituzioetan, gobernuetan zegoen ahulgune bat zela eta garrantzia handikoa, ez? Justu ez hor egintzelako, baina horrek eman zigun aukera diputazio barruan gaur egun proiektu esperimental bezala dagoena etorkizuna eraikitzen barruan. Eta ja 2 urtetan guk ere etxe barruan ebaluatu izan ditugu 6 diru laguntza deialdi, ez? Eta jarraitzeko asmotan eta hori nik uste garrantzizkoa dela. Eta hirugarrengo adibidea etortzen zaidana da, iazko diru laguntza deialdian, Eluiar kasu honetan, Orioko udalean egin zuen proiektu bat, hizkuntz teknologian euskera sustatzeko zer nolako akzioak egin zitezken, ez? Eta hor Orion aplikatu den hori, baliagarri izan da, neurri batean, webgunean jartzen duten informazioa euskeratik gaztelera modu automatikan egiteko, eta baita ere, beste soluzio teknologikoak ere bai. Orain gure intentzioa da, proiektu hori zabaltzea udal gehiagotara, eta bihurtzea, oraindik hortan gabiltza lanean, baina, bintzat borondatea, gure borondatea izango litzake, bihurtzea beste proiektu ia gurea, diputazioarena, poliki eskalatzen juteko lurralde osoan. Bigarren galdera Legazpiko proiektuaren inguruan zen, eta galdetzen dutena da gutxi gora bera zenbat jende dagoen inplikatua edo eragile proiektuan. Uste hori ez dugu? Bai, ISEAtik lantaldea 3 pertsonek osatu dugu, eta pixkat ISEaren rola izan da proiektuaren kudeaketa, hasierako analizia, bai Legazpiko beharren inguruan, eta baita maila internazionalean dauden eredu hoien inguruan. Bigarren agente printzipalena izango litzateke Mondragon Unibertsitateko Diseinu Berrikuntza Zentroa, hauei esker euren ikasleek prototipoak garatu dituzte, eta prototipo horiek bukaerako 4 ideiatan amaitu dute, eta pixkat izan dira gure akzio planari hasiera eman diotenak. 3. agentea Adinberri Fundazioa izango litzateke, eta bertatik batez ere belaunaldien arteko harremanari buruz hitz egiten dugunean, pixkat euren beharrak, gaur eguneko beharrak, osasun eta ongizate aldera izan da euren partaidetza edo euren rola, eta azkenik Legazpiko udaletik 5-6 pertsona egon dira hasierako fase horretan jotake lanian, Mondragon Unibertsitateko ikasle horiekin batera hasierako elkarrizketak eta fokus grupak garatzen ikusteko benetan ze behar dauden euren herrian, eta pixkat zela trasladatu itzazkegun behar horiek Gipuzkoako beste edozein herritara. Eta gaina, okerrez banago, hemen edifizio egoitza batean aritu dira lanean, erdigunan dagoena, tamaina handikoa, eta orduan da gaur egun zahar egoitza, Legazpiko zahar egoitza, eta legegintzaldi honen barruan, udalak dauke intentzioa, egoitza hori egokitzeko modelo honetara hartuko du. Hemendik ateradian idea guztiak, batzuk edo dena dela. Ez dela bakarrik modelo hori, baizik eta kasu honetan, Legazpin, legegintzaldi honetan, edifizio handi batean, erdian dagoen horretan, aplikatzea eredua. Hasieran 2 eraikuntza aztertu genituen, eta bukaeran gizarte zentruan kokatzea erabaki da, eta gizarte zentru horren kudeaketan murgilduta dauden pertsona guzti horiek hasieratik proiektuan parte hartu dute. Eta gero galdetzen zuten, ia posible zen konkretatzea adibideren batekin zuen proiektua tangibilizatzea, ia posible zen, esplikatzea ze motatako esperientziak egin diren, edo ezakit posible ikusten dezuen. Esperientziak edo lansaioak, igual lansaioak izan diteke hortik. Guk egiten duguna da, sorkuntzaren ikuspuntu horretatik,
egiten dena da jende ezberdina nahaztu, bai arlo publikotik, arlo merkatuaren arlotik, hiritarrak, baita adin ezberdinetako pertsonak ere, egiten dugu ahalik eta talde heterogeneo bat, deitzen dena sortzeko konexiones improbables, eta pixkat berrikuntzaren ikuspuntu horretatik egiten ditugunak dira dinamika ezberdinak. Azkenengo dinamikan egin zena da digipintxoak sortu. Guk jartzen genituen ingrediente ezberdinak mahai gainean, adibidez, bat izan zitekeen zaintza, bestea gazteak eta bestea musika, Eta orduan saioan parte hartzen zuten pertsona talde ezberdinak sortzen zituzten haien digipintxoak, eta gero azaltzen zituzten zeintzuk ziren haien proposamen horien artean egiten zen eztabaida bat, eta hortik atera dira 2-3 ideia, hurrengo saioan, kasu honetan, landu egingo direnak, eta hortik aterako dena, oraindik ezin dute aurreratu, sortzeko dagoelako oraindik ere. Oso ondo, besterik ez alima daukagu, eskerrik asko guztioi eta hurrengo arte.